buruz bera, ibiltze hori ez da gero berriketa. Arropa ez du dotore batez, eskuak altxata buelta, niri benetan dantza polita, iruditzen zait baleta. Ez durrekin opuzkatu alduzue. Txorkatila okertu. Ez da, osasutxu gabe, zio baina baita buruti behintzat. Baina zergatik diozue burutik aski gaudela? Zumatuen gela da, ez aldizu esan irakazlea zergaiti zaudeten hemen. Nola zumatuen gela? Zumbako frasea da, Andreak ez zumbatuena? Eta zer da bat, tumba? Tumba ez, tumba, dantzan martxozu bat. Josut, Maria! Orain ulertu du guztia. Baita nik ere eta batez ere amengo izerdik iratxa. Eta zer nahi behar, animatzen altzarete datza zaio batera. Eta gorputza gehiago mugitu. Baina etxera joan orduko ura azukrearekin hartu gabe. Bai, bihar goizan hogetik aikezinik gelditzen ez nahi baduzu eguntzat. Ez dutxara, horrela zema bidaliko inaten kartutara. Zuek zarete bitxozarrak. Bueno, Maik, ordu oso berriketan pasako dugu. Horrela ez dugu kaloriarik edeko. Bai, hemen jendeak asko hitz egiten du. Hasia